Kaixo launak eta Armintz, ongi etorri, zer moduz? Kaixo, Joseba, oso ondo. Oso ondo, joku batekin hasteko proposamen egingo ja gaurko saioa. Ze joku? Jokua gustatuko zaik. Vale. Esaera zar baten ni bukaera esangoit, Venga. eta ikasiera eman berdio. Bueno, hasiera da bukaera, osua bota berdiak. Venga, vale? saiatuko naiz, Ez dakit ondo ateako da, baina saiatuko naiz. Seguru bait. Ibili munduan. Txapela buruan, eta ibili munduan. Ondo aiaiz, bat erresa. Venga, beste baten bilan ikoa, Bigarrena, aldaparik ez? Gustoko lekuan, aldaparik ez. Ondo aiaiz, ondo aiaiz. Eta guain uste jata, hau bai asmatu inberdiakela. Hau zer da zaiena. Hau zaiena, baino, hitzako igual ez tekain zaila, A ber. Bueno, hirugarrena, ez dagoenean hor konpon. Hau akit, dagoenean, bonbon. Eta ez dagoenean, hor konpon. Nola ez deba jakingo, saio ikiarria, gozo gintzana, eta euskeraz. Lagunak, gaina gaur gabian botako eta gaur ingo deuna da, nola ez, Armintz eta Bilo gorrotxategi eta argina no, eundoko gozo gintza ingo dugu. Bueno, lagunak, hemen txena Armintzekin, Armintz gorrotxategi. Zuek ez tezu aurkezpenik hanber, ez da? Bueno, gorrotxategi familikoa, gozogintza mundu murgildutakoak, eta ja urte deixente hemen gozogintzan... Zenbat urte, zenbarren belaunaldi jaiz? Ba, laugarren belaunaldi. Laugarrena. Denak esate jakez. Eren hilo ba? Eren hilo ba, bai. Ana ma, ai ama. Zoriona, bueno, nik ez dut askoin, Goxatu, ez da? Baina, bai, ja lau belaunaldi. Aita jubilatu berraldek, nahi ala, esatez baina neriak ez nahi jubilatu. Nerea berdin dago. Iriak ere Ni lehenago jubilatuko naiz pasontan eraita baino, Bagaitu bi. Bueno, dagoenean bonbon, gaur gabian saioan, nun ibiliko zaten, nundik noa? Mungia Bermeo ingurutikan ibiliko gara. Ona. Eta, gozo gintza emango, Josue hor beti didakazue plateren bat, ez da? Gozo gintza eta arrantzale mundure bai murgildu gea. Han ezin du beste gauza bat izan. Gustatzezate. Bueno, gaur ingo deuna da gaztanbera eta mango opila, eta hemen txe osagaiak, eta guantxe gaude saio astea. Bueno, lagunak eta Armintz, garatuko izuet pausuz pausu, gaztanbera eta mango pastela egiteko garaian nundik noa ibiliko gean. Ingo deuna da lehen da bizik, kebrada masatxo bat ingo deu, eta ingo deuna da irinakin, azukrekin, gurina, ur pixkat, orea prestatuko deu, behin prestatuta da kaunean, hotzien sartuko deu, bakizu komen izatela pixka gortzia, gero lusatuko deu, hemen txer, tarteran jarriko deu, eta gero hori ez arrotzeko, ingo deuna da, txiliarrezko papela jarriko izkilo hori bai hemen dazkaun hilarrak eta txitxirio hauek, eta laberatu ingo dugu. Oiek ez dia jateko, ez da? Oiek ez dia jateko, eta gaina behin laberatu eta gero harritxa bezala geratzen dira. Baina, ona dana jende izan, alperri galduko entuzu ez? Hau, behin da berriz aldia, behin da berriz, hoi da, momentu baten ja, beltza gelditzen dian orduan ja erretiratu inberdia. Bueno, ingo deuna da hoi, oinarri bezala, eta horri botako jeuna da, hemen gaztanbera krematxoa prestatuko deuna. Hemen dakau gaztanbera, hemen dakau artoirina, bi arrautza, vainilla darra, eta ingo deuna da, hemen dikan mamila atea, horko kabiarra esatean bezala, eta hoi dana, birrinduko deu mango batekin. Zatikan, hemen 3 mango dazkau, 3 prestatuko ditugu, mamila ateako jau, hola gajotan bezala moztuko deu, gurinetan salteatuko deu, eta horko eren bat hartuko deu, bertara sartu, dena elkarrekin birrindu, eta hori gero jarriko deu kebradan gainean, eta laberatu ingo deu berrize. Behin, ateatakuan, ingo deuna da, gainuntzeko manguak txukun jarri, eta bukatzeko jarriko izkiu pistatxoiek, ingo dituguna da pixkat gorritu, sartaian, gero igual labanakin moztu golpe bat eman da, gaineti bota, eta gero esti pixka botako jau, brillo pixka mantentzeko. Ados? Gaur postre tropikala, Tropikala, guantxe esan degegila. Bueno, eta, zerrekin jarriko gaituk? Nik kebrada egiten jungo nauk, adibidez, eta mangoa zuritu, eta kajoiek, bitu, hemen bakikonek hola nodakan, ezurra hola xapala eta luzia, atea aldeken neurrin, zuritu, eta gero gajoak hola
laren gajoak izango bazian bezala, gurinakin salteatzeko, ados? Ados. Venga, zuri gailua hemen dakat. Berdek zuri gailua hobeto, ez da? Ze itxura, Itxura, mamitxu daude gaina, hola, samurra, biguñak. Oso ondo. Hemen, zuri gailua... Oso ondo. Bai, horrekin ondo. Zerraduna da, baina horrek earki moztu, osea, ondo ibiliko aiz. Bale, eta ni boltxo bat hartuko, nazketa guztia bolan barruan iteko, igual maigaine atea eta egurra emango ziotezkoakin. Bale, lehen da biziko eta behin, ingoetena da, gurina hemen jarri, eta mikroguinean sartuko da pixka biguntzeko, bale? Errexago nazteko. Bueno, eta kontatu igok, Gorrotxategi historia ondila daka, birraiton hasi guan, ez da? Oidek, bai. Nola hasi zan historia dana? Nola hasi guan birraitona hemen historia honekin? Babia, nire birratxona, segamakok zian, segamatikan etorri zian, eta beraiek, udaletxe ondon irikizuten denda bat, eta beraiek garai hortan saltze zuten txokolatea eta kandelak. Vale. Erlazio asko dago, kandela eta txokolateen mundun, ze garai baten, kandela asko itezian, ze kontsumo handia zion, elizantzako itezialako eta kandelak. Orduan, nola ite zuten, erleak bere haien eitxea eta ite zutenen, baiek hartze zuten hoi, separatze zuten, eta argizaria separatze zuten estiatikan. Ze gertatzen da, behaiek argizaria erabiltzen zutela kandelak iteko, eta ikusi zuten, sobratze zitzaiela esti asko. Eta esan zuten, guazen oidek estia erabiltzea. Orduan hasi zian horrela konfitero izaten. Estia hasi zialako erabiltzen, garai hortako osagaiekin, almendrakin, azukreakin, eta hasi zian ja konfitero izaten, eta txokolate iritsi zanen 1525 urte inguru hortan, gozogile konfiterok zianak, hasi zian txokolateare bai, behaien elaborazioetan sartzen. Horregatik esaten da, txokolaten ofizioa datorrela hasiera baten argizarin ofizio horretatik. Eta txokolategi askok saltzen zuten txokolatea eta kandela garai baten. Eta horrela hasi zian. Ze urteta zaigaituk itzaiten, noizko historia jaituk hauek? Bueno, historia hau da, 1500 ingurun. Karo, garai hortan kakaoa oa indikan ezan iritsi honea. Euskal Herrin ez zion kakai, eta garai hortan ziona bazan argizari mundu hori. Hor ikusi jatena zuen etxian, gaur egun adibes txokolate guztiei, txokolateruei eta gozogilei da, iriste zaigu txokolatia ia inda izango bali bezala. Baina basekiat zuek museuan dakazuela, bai nola bertan tostatzezan, nola bertan harri txiki horietan dana zapatetan, nola prozesu hori txokolatian azazki? Bida, gaur egun oain atera da termino bat izena dula bintu bar, dala azitikan tabletara, eta da txokolatia azitikan itea. Orduan guri azia iriste zaigunen, gukin behar degun lehenengo gauza da txigortu. Orduan, txokolatia da, nik beti esaten dut, kafea bezala. Kafea berdea danen, ez dauka ia usainik ez ezer. Baina kafeak txigortzen dezunen eta kolore beltzori hartzen dunen, hartzen du kriston usaina. Kakabarekin berdina gertatzen da. Guri iriste zaigunen alea, gukin behar degun lehenengo gauza da, txigortu. Aztenian dagan azukre hori karamelizatute jau, ez da? Orduan, ateratzen da aroma guztia. Gero, urrengo prozesua izango litzake azala kentzea, ze horrek hau dia almendratxo batzuk bezala azal fin badakantenak, kendu azal hori, eta gero inbehar dana txikitu eta azukrean hastu. Orduan, tableta baten irakurtzen degunen porzentaia, hau da, 160, 180, horrek esan nahi du daukela, 100% kakaoarena. Eta beste guztia izango litzake azukrea. Hoi, txokolate beltz baten kasuan. Izango zen, bai, manteka dela koipia dakana, amarguare bai, eta geho gainuntzeko azukrea. Hor fermentazio bat egoten dare bai? Bai, baina hori izaten da beti herrialdetan iten dana. Hau da, kakaoa normalen behar du ezetasun asko eta temperatura altua urte guztin zehar. Horregatik ateratzen da, hau da, munduko Ekuadore alden, hau da, Afrika erdi alden, Indonesia alden, Ego Ameriketan, hor da klimak balio du. Eta herrialde horietan, arboletatik atea eta gero, karo, hau da, fruitu bat bezala, zuk ja arboletikan ateratzen dezunen, eta kakaon mazorka hori irikitzen dezunen, hori ja fermentatzen hasten da. Ze kakao ale hori dago muzilago bat deitzen da, dala mukosa moduko baten bezala, hori jartzen da kaixa edo kajoi batzutan bezala, eta ja momentu hortan ja fermentatzen hasten da. Eta ja, pasatzen danen 3-4 egun fermentatzen, oso garrantzitsua da lurrea bota behar dezula, eta lehortzeko hori da. Eta, karo, hortikan normalen barkutan etortzen da hone aldea.
eta barkutan, igual hilabete, bilabete behar du ona iritsi arte. Claro, ez bali genuke ondo lehortzen herrialde horietan kakaoa. Zapustu ingo guan, ez da? Hori da. Horregatik garrantzitsua pauso horiek. Eta pauso horiek, ikusizkiok aitonai o birrait, bueno, birraitona txekillat ikusiken lan, ez autu aluan. Aitona bai? Aitona bai. Bueno, aitona bai, zatik amuen dela, bueno, nik ere zautu nilan da. Bai, ez da. Eta hor adibidez, aitonak eta jarraitze zien prozesu horiekiten? Bai, osea, prozesu hori mantendu genuen 1950 urtea arteola. Ze gertatu zen, garai hortan industria zizala, eta, karo, industria zizanen, txokolateri txiki hauek, ze hemen ez geudegu bakarrik, baizik eta txokolateri txiki asko zeuden. Orduan ezian rentablea ateatzen eta asko itxin zian. Eta gu, nire atxona garai hortan, erabakizun ez txokolatia bakarrikitea, baizik eta orduan hasi zan, teiak iten, zigarriok iten, eta beste gauza batzuk iten. Argila guan da, esan zian, esatean bezala, renuas o mueres, ez da? Oidek, eta horregatik gure familia aurrea atera zan, eta gaur egun iten egiana da, pixkat, atzea hueltatu. Nire birraitxonak itezun txokolatia, da, azitikan txokolatia, osea, egia berrize, esan genezake, atzea hueltatzen. Ze ona. Bueno, eta hiladak eken guztia. Aitataz ikasiek, ore bai, bueno, ni basekiete, bueno, ikasten ebai honaiz, etxetik kanpo, ez da? Bai. Baina aite izan egire... Bai. Ire ikurra esango genuke, ez da? Bai, azkenen, bueno, nik baskulinari zenderren ikasi nun, eta egia da bertan gozogintzai buruz, bueno, ez da dena gozogintzai buruz, esan nahi dut. Hor bertan ikasten dana da gastronomiai buruz. Orduan, bertan ikasten da, negozio bat nola eraman, marketinga nola egin, inkluso ardoai buruz, sukaldeai buruz, danai buruz. Orduan, karo, nahi geldutu zitzaiten nik nahi nuna ikasi, pixka bat, gehiago nahi nula ikasi, ez da? Hor justu gelditu zitzaiten. Eta honitzan, esan dezun bezala, mundu oson zehar ikasketak eta lan egiten, honitzan adibidez Rotterdamen, Holandan multinazional baten. Eta kana zerikusik, Zeite guanan. I+D-ko departamentu baten. Orduan, proiektu batzuk zeuden eta produktu berrik sortu behartzean. Orduan, neon hor, ne gustatzen zaiten saltxean hor produktu berrik eta hola sortzen, eta oso guztua egia, esan hor asko ikasi nun. Eta gero TFGA, azkeneko gradua, Galizin inun. Keskrem izena duen enpresa baten, eta horiek iten dutena da gazta krema. Orduan, komertzial modun, unitzan, Espainia guztin zehar muitu unitzan, eta nitzan, komertzial teknikoa esango genukena. Nola produktu hoi, tarta bat iterako garaian, nola erabili behar dan, ze pausu erabili behar dian, nola... Ze batzutan igual gazta tarta sartzen dugu labea, eta asko jeste zaigu, ez da? Eta zergatik gertatuan, nola gertatuan, da ze errek. Hoi da, orduan, beste komertzialai laguntzen edo teknikoki pixka bat erakusten. Zeunak izan dituken hor gure gurasoak, bialdu zitukela etxetik kanpo, ikastea, jakiteko ere zerdeken benetako lana, porque askotan etxian, pixkat, arropauta sentitzea gaituk, eta etxetik kanpo asko ikastea, asko ikastea, nire esatetena beti, zein da ze ezine bai, Oidek. Zeratik, azkenien etxetik kanpo, danetik daude, etxe guztitan daude, danetik gauza honak, eta ezain honak, baina azkenien etxetik ateatzea izenean, bakarrikane, nola etxetik kanpo zauden, bakarrik zauden, bakarrik komila tarten, baina zauden murgilduta ikasten aizeanan, eta hor, handi jaitez, gizona egiten astea ez da, Eta nik beti esaten, itzemalin badezu, karo, gaztetan inbeharra da, gero ja lanen aztezanen eta... Engura botatzen eta ja hor gero ja etzea, teatzen. Bai. Gio hori kursillo puntualak eta ikasketa txikik eta noa baita bartzen aldea, oeste hau, baina ja benetako ibilbide horiek gaztetan inberdia. Oidek. Egia da, esaten dezuna, osea, ikasten jarraitu behar deuz, bestela hilda gaude esan dezun bezala. Dudik gabe. Ondo, bueno, hemen nahi gaituk, Mandok eta martxan dazkau. Ikusi dut, ja laguntzen nahi zehala, ikusi dut, asko itzeiten dago eta lan gutxi iten, ez da? Geldik ezin dite hona, geldik etzekite hote. Eta hemen, gai jasan, lan potolo egin mandit jat, eta esan dite. Hemen, zurituko zizkio pare mango, eta jungo aizok aurreaka, txerreke txarraka. Ondo. Bueno, eta beste esperientzia hau, de repente hain murgilduta
gozogintzan, ostalaritzan, alde batetik bestea, eta derrepente telebista. Telebistan. Nola hartu hori, nola izan nuen salto hori? Bateko gauza bat izan zen, gaur egun bezala, telefono dei bat izan nun, eta, bueno, ez, WhatsApp ez. WhatsApp jaso nun, eta esan ziaten. Zukin itzen beharra dauket, eta nik esan nun. Gaina garrantzitsua ematezun, eta nik esan nun, bua, hau zer da, ona, edo zerbait, bronka bota beharra diate, ezakit. Eta deitu nunen, eta ikusi nunen humore honen zeola, esan nun, bueno, hau seguro ona da. Zer izan zan hori, bakizue hemen gu grabatzen deun ekipo taldea, eta armintzen saio induna talde berdina da. Oidek. Zenen deia izan nuen? Andonina. Andoni etxe handia, besarka da handia bat emendikan. Mendikan. Bale. Eta Andoni mutiko honak, mutiko oso honak, egia esan, ze pertsona hona da. Egia esan, nahiko sorpresa izan zala eta horrela, eta, bueno, azkenen da, zure zona den konfortetik pixka eta ateatzea, ez da, ze ni obradoren pasaditut ordu guztik, eta hor dena kontrolatzen un, hor bai. Baina, karo, hortik ateatzea eta gauza berri bat edo lan berri baten astezeanen, hasieran astezea pixkeat esate dezula, ez? Bertigo, ez da, tentsio puntu horrekin, ez da? Baina gorputzan energia berria sartzen zaik, ez da? Oidek. Gero bukatzen dezunen esan dezu, ondo, eguna ondo bukatu dut. Eta bai oso gustoa, esperientzia oso ona, gainera jende pilo berri bat ezagutu nun, gaina nire gozo gintzan munduko jende asko, leku ezberdin asko, beraz, izan da esperientzia oso positiboa. Baina gogorra aldi berian, niko goratzen hau nire bai, baitu, hasinitzan gaina, bueno, hemen digitalen, Andonikin da bere lantalde guztiakin lanian, eta lehen da biziko grabaketa egorra, zeatik, zu zaude zure obradoren, baina deitzen dizue lanea joteko grabatzea, baina ez tezu lagatzen obradoria. Orduan zaude, eta amen, gio, bideoia, gero bidaia, alde batetik bestea, gaina, nile noriten un historias abogados, bai, dagonean bombon antzeko dala, baina, politaek, aberatzak alde batetik beste ibiltzia, baina aldi berrian, ostra, gorputza palitza eramatik, ez da? Bai, ezkenen nik uste dut kalen iten duen lan, jendeak kalen iten duna lanak, ostra, gogorra da, bai komertzial modun edo bai esaten duzun bezala, edo kamarak daudela gurekin hor bertan grabatzen, da nahiko gogorra, ordu asko dira eta horrela, baina gero pena merezi du. Gero guztua gelitzezea eta pena merezi du. Oaindikan eta gehiago, oaindikan eta gehiago. Inbiri jamatesiak, niguan hemen sartuta, beti hemen gonbidatu egin, zure saioak ikusten da, katxiz lamat. Bai, egia esan, asko ikastea, jende bergin neotezea, beste netxiketan sartzezea barroaino, obradoretan, trukok ikasi. Hombre, gauza asko, gaina kontaktu asko, beste gauza batzuntako ere bai balio dizuna, etxea eramaten ditxezuna, gauza berrik ikusi, sekretu asko ikusi, ikasi, eta jendeak beraien etxene baita ikusten dute, eta nik asko disfrutatu dut, ordu nik esaten dut, nik disfrutatzen bali madet, nik uste dut etxean jendeak disfrutatuko dut. Eta hori ikusitea, Armitz, eta garbi eta argi dago, dagoenean bombore saio politakela, gozatzen aizatela, eta jarraitu horrela. Eta hemen ningo deuna da, beitu, ja, sartu honea, moztu bai, hoi ingo deuna da salteatu, politena gordeko ditugu geho, pastelan gainen jartzeko, eta gainuntzekoa birrinduko deu, hemen daun nasketakin. Eta bitarten jungo geha, beste gozogile baten gana. Gozogile haundila, eta bihotzezea haundila, gaina jauna. Goazen berena eta guantxe gaude bueltan. Haupa, Joseba, hemen azpititik, egaina gozotegitik, hemen Inazio egaina. Gaur, produktu hauek ezautuko ditu. Piononoak eta Juanitak. Ea gustatzen zaizuen. Egaina gozotegia, 1900 sortu zen, nire birratxonak Clemente egaina sortu zuen, eta ni laugarrengo belaunaldi jenez. Kontako izuet, egaina gozotegian ze egiten dugu, ze gozogintza mota egite dugu. Eta da, gozogintza tradizional bat, asko inoba dugu, azkeneko urtietan, eta da artizaue da. Esken aztu indet, gaur egon ezatzen dena fuzilue, lehengo produktu hartu, eta gaur egun eratu, eta pisket hor zailau naiz hori egiten. Eta ite dugu oso zerrenda luzie produktuna, hasi ogile, bollerile, izozkileek, pastel mota asko, pastak, tartak, gazillerin ite dugu pisket danetik ikutze dugu. Lehen hemen esatezan, egainan nien itezila,
batek nahi izan ziren, gaian beti pastel marroi egititu zute, eta horri izan eman ziren, eta pixket, Frantzi ere junitzen, han ikusi du kolori egitzen zituela, eta zea, eta pixket haustartu nintzen, da, egiz izan, gaur egun kolore naturala daure, eta nik ez ditu olako bildurre ematen kolorik erabiltzie, eta horre guzti naiz pixket. Eta baina jungo beha obradorea, eta ingoitu Piononuk eta Juanitak base batekin. Eta nik uste ondo horten dugula, gustako zaizuela. Gaur izan dugu bezala Piononu gingo ditugu, eta azalduko izuet zer den. Piononu da hijito beso bat, brazo gitano bat, kremakin, eta gainen eta jema tostaute da marki, palikin erreta. Eta Juanitak dia gauz berdine, da gainin krema, vainilla eta gurin krema batekin. Bizkotxo bat indugu, plantxa bat, bizkotxo normal batekin, zuringuek, gorringuek arrotute, eta hartairi pixketekin, da hola indeu bizkotxuek, normal bat. Eta jungo geha krema pastelera bat itea. Ingo deu, ez nie jarri infusionatzen vainilla, Madagaskarreko vainilla leka batekin, eta gero nahaztuko deu. Azukrie, hartairinekin ondo nahaztuko deu, arrautzen nahaztuko isko. Piononuek jatorriek Granadan daure, Santa Fe, hiriburuko undundon herri bada, eta han Zeferino Islak sortu omentzituen aurreko bizaldien hola. Atxezantun kapera ematen, formi ematen jobe, oso desberdin egitu dituzte, eta nik hemen nire berzilu daket, eta bakutze bere berzilu iteu. Eta behin ez nire irakiten azteani, beste pasta hori botako jo, eta dena irakina emango du. Krema osteanien zabalduko dugu plantxan, eta biribildu ingo dugu. Osea, erdik egingo ditugu Piononuk eta erdik egingo ditugu Juanitak. Juanitak eta Piononuak astebukaeran egiten ditu. Astegunien, enkarguz bai, astegunin bestela ez egiten. Piononuek ingo ditugu, behin jarritegun tente, jarriko jo, arrauz krema eta azukre pixketekin palikin erreingo ditugu. Eta gainetiken, albarikoke mermelada bat emango jo. Eta Juanitai berriro krema punto bat emango jo, eta apainduko ditugu gurin kremarekin. Juanitan jatorrile, nik jardundet behire, eta ez diot arrastoik bilau, nik Juanitak gure etxin beti nizen die, eta gure atxe ontzan ikasten unzue Iruñan, eta han Juanitak oso esagunek omentzien. Eta bukatzeko damarki kanela ikutu bat, Garbine larreak ekarri dit, Zeilanetik, Zeilan, Herri Lanka gaur egun, eta kristona, impresionanti da kanela hori. Joseba, hau amai eraziek, eta, bazaia Platon ondo laundutea hola, txoritxiki batek esan ziek, eta zorionak armintzi dezatu batiken, oso, arrakazta ondile emendek eukitzen, gaur Piononuk zuentzako eskaintzi zuet, eta, venga, bi krak zeate. Haupa Inazio, haupa Azpeiti, eta gora egaina gozotegia. Ze artista eken, Hau hirugarren kraka, Aurrena, eta guatetik antxirrik itxarra. Gauen la amar. Inazio, eskerrik asko, eakutzi guken danagatik, nahi bere etxeko atiak irikiz izkin, eakutzi ziniten, bolauak eakutzi zizkiniten, nola ite zituen. Bate, zaila, Bere ikutua zekak, ondo itia, bai, hemen bizitan dana bezala, itia errexea, baina ondo itia, behak ititun bezala, zaila, eta gero, nola dagoen beti, gauzen gainean, bombonak iten, helatuk iten, beti produktu honakin. Inazio, mila esker, eta jarraitu zeatikan errefetente bat aiz, eta izango aiz. Zeatikan, peligruan dago gozogintza gaur egun, ez da? Errelebo gutxi da, gau, ez da? Bai, behakin grabatu nuen, Azpeitik grabatu gendun. Saio polita gaina, Eta behak kontatu ziten, ere, bai. Karo, behak erreleboa da bilatzen eta hola, eta, karo, zaila aurkitzea. Eta beste gozotegi askotan eta hola ibilina izen eben, bai, jendiai falta zaio, erreleboa falta zaio, bai. Gaur egun gaina, zukaldaritza badeka ospia, eta jendia nahi du izan, YouTube errata, ez da kizeta bakizen, baina zenek aztek esatik gozo gileana ez izan. Oie, gutxi, Gutxi, nik ila batez. Bai. Baten baina gutxi. Bueno,
saiatuko gaitu pixkanaka, eta saia, oain armintze egin duen saioakin, jendi harrapatu behar dugu, ezta? Oidek. Bueno, hemen, ingo deu, garatu, aber nundi noebiliko gehan. Hemen dakaz masatxua ja pixkat oztu zaitena, ingotena zanpatu, irin pixkatekin, eta tarteran gainen jarri. Eta zuk ingo zuna da, gero reienua. Lehendabizila beratuko dugu bakarrikan, eta gero reienuakin. Eta hemen dakau, gaztan bera, dakau, vainilla darra, leka, Inaxio esan duen bezala, hemen dakau hartu irina eta bi arrautza. Eta gero bertatikan hartuko zu esan duen bezala eren bat, bertan sartu eta handa berrindu. Baina ikusten egin hau, honen eren eta hoidan hemen sartzeko, etzekia justu xamarri bilikoa izen. Igual emango jaten bol bat eta hemen txe birrindukoek. Oso, no? Leku gehiokin, Hobeto gehiago itia ez, jendia jango dula. Ez da gero falta balima da bestela. Oso, no. Bueno, eta Armintz, esan duen bezala, saio eharra azpeitikua. Bai. Txintxukine bai, ikusten ditan. Bai. Ona. Profesionalak. Eta gaur gauekua. Zer topatuko du gaur gaueko saioan? Bida, gaur gauen, ni spoiler askore ez den hain, jendiak ikusin behar du, gaur gauen 10 eta 4 aldera hasiko da ETV baten, eta egongo gea, Bermeo mungia ingurun. Arrantzalen herria badakizu. Baina gozotegi desente daude, desente eta onak. Ordun, adibidez, leku ona klasiko bat. Zemitikuak, Bai. Bertan ikasiko dugu gainean nola iten dien Karolinak, adibidez. Hola, zemitikoa, Behian zea, hor barruko azpikuak hor zea desberdina zeudek, ez da? Batzuk hor krema pastela herriakin, beste, arrozan pastela izaten normalian. Arrozan pastela izaten dana, bai. Baina egia da, eta beraiek izan da gainera, igual batzutan o garai baten, adibidez, gauzak sobratzen zitzaizkienarekin eta horrela, eta zutena da dena nahastu, potinge moduko batekin, sartu bere tartara eta hortan, hori da, eta laberatu. Orduan da, sukaldaritza bat de provecho. Eta beti igual ezuala berdin-berdina izango, ez da, segun ze sobratu guan aurreko gunen eta... Abila ituk, bizkaitarrak, Bai. Bolio mantekillare, bai, suizua gorra gehatu eta tak, mantekilla sartu eta pam, aurrea, eta arrak azta gania, gauza eharrak. Egia zen, aprobentxamentuko errezetak beti onak izaten du normalian, Hombre, eta beharrezkok, gaina, Budi gabe. Bida, horretaz gaine hon ginean gainez Arrantzalen museon, ere? Bisitatu genuen Arrantzalen museoa. Egon nintzen arrantzale bat egin, tipua. Jatorra, bai, dio. Eta, pixkat kontatzen ziten bai, beraiek, itxasora eta hola, jute zienen, beraiek beak sukaldatu itezun, eta horrela, ez da? Eta itezuten torrija moduko bat, erakutxe ditela, bere bilobarekin, artista, ze, karo, beak dauke izkera oso itxia. Bai, beha llena. Ona, baino, itxia. Eta bere hiloa zeo nor behai laguntzen, bai. Así que oso saio interesgarria, jendiak asko ikasiko duna, errezeta asko ikusten dira, eta gaina oso entretenigarria izango da. Hori latz, ezatek, Bermeo aldea jute, eta Bermeo tarrez ulertzat, eta bai, noski, azte zezikizten da, mantxuo, mesedizten ja, mantxuo, Bai. Ze ona. Bueno, eta, ze gehiago, histori gehiago, bai, azkenien saio bakoitzean 3-4 historikin ibiltzea, ez da? Oidek. Orduan, saio bakoitza, hau da, ez duna dantzako ikusi, da, bidaia gastronomiko bat, Euskal Herri oson zehar, orduan, programa bakoitza grabatzen da herri edo zonalde ezberdin baten, eta bertan bisitatzen ditugu gozogile ezberdinak, edo aldu izan, jatetxen bat. Jatetxen bat, igual postre bereziren bat iten balen badu, hoxeke bisitatzen diteu. Gero, ikasten deu nola egiten dian, beraiek erakusten diate, beraien sekretuk, eta nola egiten duten beraien etxen, eta xarma pixkeat edo bisitasuna izateko saioak, beti iten dut, aktibidade ezberdin bat, eta horrela. Ikusinean baten surtzaiten, da testia, eta, Orduan saio bakoitzen, aktibidade pixkeat ere badao.
hauek garraitu egia esan, digitaleko gure langileak eta zuzendarik eta, betu, nahi surfian jetxien jarri ustet, beti hor, zestak ikiten Joseba, aurtan jarriko jau. Hani beti hor, trebesia erakusten hor, ondo pasatzen dian, oso ondo, egia esan, faltan botatzea, kaleko grabaketa horiek. Esan deun bezala, luziak izatezian, puntxu gorrakin, porque batzutan kalian errek, bilaztek, aiziaztek, enbata etortzeala, bestia dala, Beti zerbait ateratzen da, Beti zerbait ateratzen da. Klaketa grabatzen, pun, desbrosa ora. Oidek, bale, etxen, gelditu guazen. Bai. Hemen lasaia gozadete. Hemen dena kontrolatu gozeok, Joseba? Bai, eldu baiten hasi nahiz eta hemen ja, komodo nago, bai. Hori Ander Gonzálezek esan zine, bai, Joseba, ibo indi gazti eiz, da historia zaukatu, zer, nik bakizu, beha ontzan, gero junfai ontzan, nik bereaien errelegu hartu nun, eta esan zitxan, kusiko zu, nola Leister platuan bokatu zen da, esan zitxan, nik ez dia bokatuko platuan, ni beti kalian, ni guztua, eta gero eta hemen, venga. Hain nahi tokatzen bizarra zuritzen da, venga, barroa. Bai, hain beste batzit tokatzen zaigu, orduan. Ni oso guztua, jutuen naiz egia esan. Egia da gero lanakin bestea etxea bueltatu beharra da, obradorea jun behar da, ezak. Baina, bueno, oain gaztetan inbeharra da ona, así que ni oso kontentu eta guztua. Ni bezala, anaia bakak hor lanian irekin, eta nik anaia zeska, eta delegatzen jun, anaia gauza potatzen, da, venga. Alaixe. Ondo. Bueno, eta, ibilita izenian alde batetik bestea, zein izan da hola, gozo hola ikusgarriena, ikusiekena, o harritu ikena, o esan deka, jode, ze simplea, baina ze gauza eharra. Bida, esango dizut. Lehenengo programa, atera zanen, erakutsi diren tipo batek, nola haite zituen behak, urrezko bomboiak. Berakua, oidek, berakoak, eta beretan kuriosoa ze beak patentatu omen du bere teknikat, eta bakizun, eta esan nire, baina, nun saltzen dezu, ze oso garestia da hemen adibidez saltzeko, ez da? Eta esan diten, bida, Armin, ni, karo, ideia ururatu zitzaitenen eta sortu nunen, esan nun, karo, nun saltzeten den, eta esan nun, jungo naiz, Marbella jungo naiz. Hartu zuen maleta, sartu zituen bomboi ezagizen bat kaxean bere maletan, Marbella ino juntzan, eta hango erloju denda esklusibo baten hasi zan, juntzan urrezko bomboi hauekin, ez zen, hau nahi dut saldu, eta hortxe hasi zan, Marbellako erloju denda baten kontaktukiten eta horrela, eta gero esan dezun bezala, gero ja Dubaien amaitu du, eta horrela, baino ez, gozo gintza ematen du denantzako. Artista, gora intzik emendikane bai. Eta hemen, ikusi zuen nola sobratu zaiten, hore pusketa hau sekula ez botatak. Iten desunean, behin, pare bat pastelentzako iten bazu, eta gero hau oso ondo juten dana da, berriro, jartzen dezue papela o plastikoa peauta, eta izozgailuan sartu, eta mendikan 4 egunea, 10 egunea, hilabete batea atea, egun balenuo, utzik kamaran, eta berrera alda. Eta bestela, egun bertan erabili nahi bazue, luzatzen dezue, gaietatxo tamainako moztu, labean sartu, eta hori, eta gero gaieta batzuk, gaina propina. Horiek esnea pixadekin, Beti ondo. Bueno, hau ingotena da, esan duen bezala, ni guain naiz hasiko gaietak iten, ingotena papel berdina o plastiko berdina erabili, hemen jarri, horreak iribildu, eta hau gordeiten du, eta osgailuan sartzen du, eta erabiltzen du nahi deunian. Bueno, oidek. Nik hemen ja dena alde batetik listo, prest. Hori erabiltzeko, hori bihar diau, aurrenengo golpien mandao. Osa, que hori birrindu lasai, hau, errazkara botako jat. Hau sartuko altziote bai, ala ez. Betu, nik hori gubak izan ziten duen obradoren? Bai? Gauza batzutako mamila erabiltzen du. Bueno, normalien iten duguna da, mamila erabiltzen dugu, eta gauza batzutako erabiltzen dugu, perlitak, bailatuan, eta gauzetan, da topatzeko, eta segun sekremetan. Eta hori iten duguna da, azukriakin, robotian sartu, hauek, makiltsuak, normalititu holaxe labe gainean jarri. Eta lehortu iteiak gorra gelditzea. Eta gero robotan sartzen dezu, azukre, asko alin bazkazu, 5 kilo azukre, hau sartu, birrindu den elkarrekin, da orduan dakazu ja azukre bat, aromazitatuak gero nahi esunien erabiltzeko. Bai, gauza erra da, Bueno, hau ingo dugu, aparte, bestela nola batzutan pusketa batzu topatuko ditugu, bai. Orduan, hori birrindu zaguain, eta ingo duguna da, bigarrengo erreportaia ikustea jungo gea. Aristi jatetxea jungo gea, eta ikusiko zue. Han beti dena goxua, eta gaurkoen ez, seguru bai ez. Guazen ikastea. Kaixo, Joseba eta konpainia. Leire naiz,
Aristi jatetxean gaude, Oiartzunen, zehazki Ugaldetxo auzoan. Ongi etorriak zarete gure jatetxera. Etorri barrura. Baduela 25 urte nire gurasok zabaldu zuten Aristi jatetxea, eta 2018an nik hartu der errelegoa. Gaude Oiartzunen, Ugaldetxo auzoan, eta baserria deitzen da Udaniturri. Eta da 18. mendekoa. Historia handiko baserri bat da, eta ikusi dezakezunez, harria, egurra, bigak, nabaritzen da historia handiko baserri bat dala. Hemen jatetxean erabiltzen ditugu jangela bat, eta gero kanpoko terraza, handia dela ere bai, eta, euria egiten dunen, goien bai, badegu beste jangela bat. Gulantzen deguna da eguneko menua, eta eskaintzen deguna da 6 plater lehenengo, beste 6 bigarren, eta postreare bai. Eguerditan bakarrik ematen deu, eta gure janaria errezeta tradizionalak dira. Etxeko janaria da, eta goxoa. Jendeari gehien gustatzen zaizkion platerak, badibidez, barrungorrik, dilistak, garbantzua, plater horiek. Azkenen jendeak ez ditunak etxen prestatzen, piloa saltzen dira. Postreak ere etxean indakok dira. Goxua adibidez, urtea pasadala goratzen dira postre honetaz, eta beste postre batzuk bai. Orduan gure goxua famatua egingo dugu, eta guazen sukaldera ikustera nola prestatzen dugun. Esan dugun bezala goxua egingo dugu, eta gure goxua badarama nata montada, etxean egindako bizkotxoa, moskatel pixkat, eta krema pastelera. Eta bukatzeko karamelua gainetik botatzen diogu. Goxua egiten dugu, hemen daramagu 25 urte, betidanik egiten dugu. Egia da, nola interneten jartzen duan menua, jendeak ikusten duta, guazen, goxua dagoela. Errezeta hau aitak irakatsi zidan, bera betidanik ere egiten du, eta azkenen postre simple bat da, gauza simpleak ditu, baino etxean egindako gauza azkenen oso goxoa gelditzen da. Gero guk ere egiten dugu bizkotxo plantxan, nata montada jartzen da lehenengo, bizkotxoa zatitu egiten da, jartzen da gainean, eta moskatela botatzen zaio. Botatzen diogu krema pastelera, frigorifikoan eusten dugu egun bat, eta karameloa botatzen diogu zerbitzatzeko. Hemen egin ditugu gure goxuak beira zelako pinta ederra duten, hemen gaude Aristi jatetxean, Astigarragako bidean, Oiartzunen. Etorri probatzera. Aio, Joseba! Hau paleire eta gora indezuen gozua, ze jatetxe ona, Betiko janariakin, fundamentuakin, eta gozua, ze pastel mitikua, Eta ze goxua, Eta ze goxua, Ne gaina, ondo arrotuta, krema pastelera, bizkotxitu moskortuta, eta karamelua, ez horrek ezin dikalte. Errexa eta goxua. Errexa eta ona. Eta esaten deuna gozobitza, ez da egunero jateko, baina noizia mehin txak eman inbertzaio, Bai. Ona. Bueno, hemen indeuna da, tartaletatean, armitzin berrizuna da, hoi birrindu, bertara botako deu, eta labian sartuko deu berrize, bale? Nik ingotenan lapiko baten epistatxoiek horritzen jungo naiz, eta ingo deuna da, gio, buskatu esan deun bezala, gainetik jartzeko dotore. Bueno, Armitz, zuek, guia gabonetako kampainakin hor gabiltza, eurrian, obradoren, eta pentsatzen dezuek, eta gaina zuek urtero atatzen dezue turroi berrien, gauza berrikin beti, ez da? Gu berdin gabiz. Zure aitak uste zuei jartzen, o beha jarraitzeko zuaitakin egoatzen eiz hemen bolau egarrakin genitulare, bai, Nik iguatzen, ikusi nun programa hori, oso mogatzen ziren, Gure bai berdin gabiltze, guia gabonetan ja pentsatzen, ja turroiak iten, eta aber aitak usten digun, uste digu. Gero bere gauza ditu, da nahiko gauza bat nagoen badu, hoi da, horrela etxen nahi du. Eta, baino bai, urtero bezala, aurten,
100 urte egiten ditu. 100 urte? 100 urte. 100 urte urrena. Oi, oso berezi, beharko zu, ez da? Evento espezial bat ingo dugu Tolosan, eta, bueno, ospatzeko, eta turroi nola ez, turroi berri bat aterako dugu. Eta hementxe esango dut, eta izango da turroi fresko bat. Oso, nahiko freskoa. Ja, beti izatea lanpala gozoa, beti gozo askokin, abestiala, oso freskua. Hoi asko aldatu dare, Eleno turroiak izatezian azukre mordo batekin, da guain, beti, pixkatu mangokin, o ez dakit, marakujakin, juzukin, zitrikokin, ez da? Horiek, hause izango da ere nahiko zitrikoa. Ze guk pentsatzen, gabonetan, igual asko jaten degula eta horrela. Bai, sartu berduta. Aurten inbehar degun turroia, izango da lima-limon. Lima-limon? Bai. Zenek ez du jan kalipo lima-limon bat, Katsi lama, lima-limon. Eta lima-limon baino etxenin dagoa eta natuala, Oidek. Ze hona. Flasare bai ni beti limoia baino nahi honun lima-limon, Bai. Hona. Bueno, oidek, birrindu behar bat eman. Ondo. Jazta, ez da? Bingaina hartuko dugu, gainean jarri eta labea. Oso ondo, listo. Bikain, oso ondo. Arrapatuko ite mendikan. Hau, giratu ikariaka. Txak. Oso. Ningaina egin ondo pasa. Garrantzitsua da igurtzitzia gauza eta ondo aprobetxateko, Aprobetxatu behar dugu. Dudi gabe. Hori aitak asko, dakotziko zine bai, ez da? Bai. Nei gaita beti zatetxean. Sakarrontzian gutxi balin badao, patrikan gehiago. Oide. Garrantzitsua. Talane irabazteko itea. Patrikan eta tripan, ez da? Oide. Bueno, hori ingo deuna, berta gota. Earrein diuna hemen flantxo hau gehatukoa. Ona. Bueno, eta guen ingo deuna da. Hau, labian sartu, eta, beste laten boik estiko ematen, bakizue pastelak, askotan, gasilla iten deunean, ta zuzenian jutea. Gozo gintzane badaude gauzak zuzenian itekoak. Baina normalian behin prozesua behar dute. In, ostu, atea, urrengo ostuketa eman, beti hor... Eta ni beti esaten dute, pixua garrantzitsua, Guk obradoren ez dakizen bat, igual 4 o 5 pixu diteu, ze, karo, dena ondo neurtuta egotea garrantzitsua izaten da. Beti berdin ateatzeko bai bentsat. Bai. Dudi gabe. Bueno, baingo deuna da. Itxoin pastelau bukatzia egiten, bueno, bukatzia flantxori gogortzen, eta gero ingo deuna bueltatu, hau gainen jarri, eta pistatxoke bai. Oantxe gatoz bueltan. Bueno, hementxe aigea, bakizue gaur egun bat atorta, bixi-bixi libergea. Armintzai da hemen pistatxo txikitzen, eta hemen aigea, xamurro geratu dira hemen mango gajo hauek, ama, ze gauza ona. Eta, besti gabe, inbiar deuna da, betu, hau indeun labetik atea, pixkate peltzen utzi deu, eta aigea gainean jartzen, eta listo, hola, bukatuko deu. Bueno, Armintz, gaur gabian, zeatik ez dugu galdu ber, gaurko saioa. Kontago hemen jendia. Ze jendiak asko ikasiko du, ondo pasako du, entretenitu ingo da, beraz, zer hobeto, zer dago, Zer dago hobeto egiteko? Eserrez. Bai, gaina, ordu bereziakak, ordu gorrakak, bai, borrokan horrez, da? Prime time esatean hori, ez da? Oia juna horretikan, telebista pixa bat ikusi, dagoenean bonbon ikusi, disfrutatu, batzuk esaten dira, gero ikusten dezu programa, eta gozekin, gozekin juten nahi zetxia, esalota. Gertatzen zaite, baina horre otea beti, tableta pusketa bat eta txaka pusketa on xapare bajan, da, venga, barroa. Hemen gatu da mermela daure. Aprobetxatu, ez da? Aprobetxatu, inberdia tonea. Botako zio tonea, boteaten estian gainea, pixkat. Ondo. Hemen bi pusketa hauek utzako. Bat itzako eta bestian entzako, bale? Eta ingo deuna da hemen, hau, joain. Bota horrela, brillito emateko. Bai, esatik, bueno, itxura erra daka baino. Gero denbora pasatzean nien, batan ale hortzen astea pixka eta honela hunduko jo, bere freskotasuna mantentzen. Lehenengo begitatik asartzen da, postrea. Dudi gabe, postrea eta dana. Zorionez, osori txarreztak izan, baina aurrena begitik sartzea, eta geho barroa. Eta geho ateare, bai, itea, Esalde gara. La leche. Bueno, launak, hementxe. Benta osto batekin, gaurko pastela. Gaurko perejila, ez da? Gaurko perejila. Oida, izeko beti, menta gartzezun da, gozo gintzai menta gobeto gutezaio perejila baino. Eso, no. Placer bat, jarraitu hemen urte askuan, goxatzen, eta guna noi goxatu arazten, beti izaten bezala. Agur lagunak, eta gaur gabian ez galdu, Dagoenean bonbon.